Hemen daukagu selfie galdetegia zuzendaritza taldekoentzat. 10 atal aurkituko ditugu, lehenengoa beti bezala azpiegitura eta ekipamendua, eta funtzionamendua bestea bezala. Batetik 5 eta ez badakigu erantzuna, alboko botoian, enea horretan, sakatu eta aurrera. Hau da, oinarrizko galdetegia. Irakurri aldituzue galderak apurka-apurka, gelditzen bauzue bideoa, eta gehitu nahi baditugu galdera gehiago, badakizue galdetegia konfiguratzen dugunean, erregistro egin dugunean, eta konfiguratzen dugunean galdetegia, gehitu alditugu hautazko galderak, edo sortu alditugu galderak geuk. Bigarren atalean lidergoa, hemen aurkitzen ditugu, ze estrategia digital ditugun, ikastetxeari buruzko galdera batzuk, bagoaz betetzen, beti bezala, eta hurrengora pasa. 3. atalean, kolaborazioak eta sareak, hemen aurkituko ditugu, irakurtzen dugu galdera, betetzen dugu, beste erakundekin egiten dugun lan, aurrera sakatzen badugu, pasatzen dugu 4. Etengabeko prestakuntza profesionala, hemen sati bakarra dekogu, irakaslentzako galdetegian 2 sati zeuden, hemen bakarri bat, jarraitzen dugu aurrera, beti bezala, eta hemen azpian aurkituko dugu betetzeko idazteko galdera bat, ezta? Hemen esaten digu idazteko adibide bat. Aurrera sakatzen dugunean, pedagogian sartzen gara, laguntzak eta baliabideak, ia gure irakasleek hezkuntzako baliabideak bilatzen dituzte, ia sortzen duten tal, ingurune virtualak erabiltzen dituzten, jarraitzen dugu aurrera, ikasgelan aplikatzea, hemen irakurri aldituzu eze motako galderak izango dugun oinarrizko galdetik honetan. Jarraitzen dugu, ikasleen arteko elkarlana bultzatzeko, nola bultzatzen dugu, hori guztian galdetzen digute, jarraian ematen badiogu hurrengoari, ebaluazio jarduketak, oso antzeko da irakasleona eta zuzendaritza taldeko galdetegia, oso antzekoa, jarraitzen dugu aurrera, eta hemen ikasleen kompetentzia digitalak. Oso antzekoa dira, galdera batzuk berdina dira, irakasle eta zuzendaritza taldekoentzako. Azkenengo atalak, aurrekoetan 9. eta 10. berdinak, adina, sexua, eta horbean dekogu checklist bat, hementik aukeratu aldugu bat baino gehiago, mugak ikastetxearen espazioan, laguntza tekniko mugatu da. Hori jarri ditugu 2, 3 edo beste batzu. Bukatzeko, selfie buruzko 3 galdera, puntuazio bat, eta ia komendatuko zenuke, eta zer hobetzeko. Hau izan da guztia, gero arte.